Jakin, apirilan lab sindikatuak bilera hau burutzearen eskaera egin genuela. Gaur arte ez dugu inolako erantzunik jaso. Kontutan izan behar dugu, 2 hilabete hauetan zehar, 2 kolektibo lanean aritu izan direla eskoletan. Bata garbitzaileak eta bestea zuzendaritza taldeak. Hauek oinarrizko zerbitzuak izan dira. Eta ez dute inolako trataera berezirik jaso. Lab sindikatuen helburua langile eta ikasleen osasuna bermatzea da. Prebentzio zerbitzuak bere lanak dauka egoera honen aurrean. Esatea, gaurko bileran prebentzio zerbitzuko kiderik ez dela agertu. Hor usten dugu, hausnarketa egiteko. Prebentzio zerbitzuaren lana zein da momentu honetan? Kontsultatu behar da, eta egin behar dutena da kontingentzia planak eta jarduketa protokoloa. Hau guztia, sindikatuekin adostu beharko da. Adostasunik egon ezean, hor daukagu osalan eta ikuskaritzan salatzeko. Lab, herritar guztiei test masiboak egitea eskatzen du. Zergatik herritar guztiei. Gaixotasunaren evoluzioa aztertu behar dugulako. Pandemia gelditu behar dugulako. Helburua da asintomatikoa diren pertsonen kopurua ezagutzea. Irakaskuntzaren kasuan badaude kolektibo batzuk lehentasuna daukatenak test hauek egiteko. Funtsezko sektoretako langileak, kasunetan lehen aipatuta bezala, garbiketa eta zuzendaritza taldeko kideak, bereziki sentibera diren langileentzat eta lanera itzuli behar diren langile guztiei. Lan zentraleko prebentzio neurriak jarri beharko dira. Lan zentrotako higiene neurriak jarri behar dira. Lan zentrotako neurri organizatiboa jarri behar dira. Lab zorrotza izango da. Aplikazioan eta jarraipena egingo dugu. Segurtasun neurriak ezarri behar dira, bai teknikoki, bai prestakuntza teoriko praktikoak langile guztientzat, eta epiak eskuragarri izan behar dira. Gaur goizean, Erkoreka jaunak irratian esan digu. Hasita daudela garbikuntza eta desinfekzio lanak egiten ikastetxetan. Non hasi dira? Nola? Nork egiten du? Horren erantzunik ez dugu jaso gaurko bileran. Adieraztekoa da bai, Espainiako errege dekretua, Espainiakoa da, ze Euskal Herria momentuz, ez daukagu horren almenik, lehenengo faltzerako hurrengoa dio. Ikastetxeak irekiko badira desinfektatzeko, egokitzeko, lan administratiborako eta irakasleen eta bestelako langileen prestaketa lanerako izango da. Hau, ez da betetzen ari. Garbitzaileak ardura handia hartzen dute momentu honetan. Garbiketa, desinfekzioa egin behar dute, inolako formazioa jaso barik, honetaz hitz egin beharko dugu. Zabaltzera badoaz, heziketa bereziko ikastetxeak eta gela terapeutikoak zer egingo dugu aurroiekin? Horretaz hitz egin beharko da. Erabiltzaile hauek distantziak ezin mantendu egongo dira. Kontaktua beharrezkoa dute. Fisikoki lagundu behar zaie. Zunda gastrikoa dituzte. Hau ere bilera bota dugu. Irakasleen kasuan, langileak eta ikasleak erdigunean jarri behar dira. Zeintzuk izango dira neurriak? Zein izango da formazioa? Honetaz ez digute zer esan. Eta kontuz ibili bargara sukaldariak elikagaiekin ibiliko direlako, eta hori oso ondo desinfektatu behar da. Ez dago inolako proposamenik, ez da jangelen inguruan. Eta gaur berriro gogoratu dugu aurreskoletan ere neurriak hartu behar direla. Badakigu ez dela mahai honetako esparrua, baina hor adierazi dugu. Eta hor dauzkagu beste gai batzuk hitz egiteko. Gelak, ratioak, geletan, jangeletan, jolastokietan, pasilloetan, sarrerak eta irterak nola egingo diren, garbiketa nola egingo den, tresneriak nola garbituko diren, autobusa garraioa dagoen kasuetan nola egingo da, aldagelak nola erabiliko dira, komunak eta bar, erantzunik ez dugu jaso. Gaur gaurkoz, langile zein ikasleen osasuna bermatuz datorren maiatzaren 18 aurrera ezin garela ikastetxetara bueltatu. Baldintzarik ez dago. Kontrakoa egitea arduragabekeria da. Labek salatu du bilera honek ez duela helbururik izan. Soilik informazioa jaso dugula eta hala moduzko informazioa. Dokumentorik ez digute eman. Beste behin bertsolari lana egin dugu bilera hauetan.
Haiek diote neurriak egina dituztela. Ikustear dago, ez digute zer bialdu. Horrela.